Egia eta berriro ere Getariko herrian aurkitzen gea trikitilari txapelketa berri bat ikusteko, entzuteko eta gozatzeko asmoarekin eta aukerakin. Eta hortarako baditugu egun artean bi juez laneta jardungo dianak eta intzutze dian Edurre Iturbe, trikitilaria eta trikitixa irakaslea eta justa juez bezala jarduten dana, ba, azkeneko urte hauetan mintzak Getariko herrian. Eta berarekin batea, Imanol Urkizu, pandero jalia, eta bueno, aditu ba gauz honetan, gauz hauetan, eta urte askotan bat gehun artean dabiltzena. Txalo bero, adezkateko nuke epe jentzat, lan makela. Lan makela, makala dauke, aukeratzen da juez lanetan hori jen. Bueno, aurten 17. lehiaketa deu, trikitilari txapelketan ara, Getaian, eta ditugu 8 pareja desberdin, eta ben arten zozketa egin dituzte, herrialde desberdin, herri desberdineteko ditugu, Zumarra, Olaberri, Lazkao, Mendi, Lazkao, Errezildarrak, Etxalartarrak, Hernanitarrak, Aizarna eta Zazpitia, eta Getaiarrak eba ditugu tartian. Zozketa egin dituzte behin berien arten, barkatu, eta lehendiziko pareja, eta hurbiltzen hasi ditzatela, ba, Ane Etxezarri eta Laza eta Maialen Goena Altuna. Olaberri eta Lazkao Mendikok, 14. Amala urtetakoak. Eta, join? Eta juezak bai pitin bat trikitisa, 3 pieza joko berko dituzte, 4. Ez, 3 barkatu? 3. Trikitisa, popurria, eta kueratzeko harina fandangoa edo aporruzu alda, gehienez 7 minutua, hoi da bere lana izango dute lana, 3 pieza. Eta baloratuko jangauzak izango ja, piezen zaltaizuna, bat etortziat bat bestiarekin, kantua, dantzagarritasuna, eta pandejorearen lana. Hoi da bizkat, joezak eta bizkat ikusiko itxuste lanak, eta guke bai, noski. Bai, hortaz, azaltzen hasi txastela, Ane Etxezarri eta Laza, eta Maialen Goena Altuna.